Artxibo biluzia deitzen da lehenbiziko Juan Mari Torrealdai bekari esker Metro Kuadroka kolektiboak sortu duen proiektua. Eta bikide gonbidatu ditugu artxibo biluzi hori barrutik ondo eta exe kontatuko digutelako. Biba Intza Alkain eta biba Oier Gilan. Kaixo! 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 Kaixo, Intza! Kaixo! Aupa! Zemuz! Eixeri lasai! Ui, zer eroso. Eroso? Bai, hori da nahi duguna, Posten gara. Intza eta Oier eskerrik asko benetan bisitagatik ongi etorri. Artxibo biluzia gauza asko da, Intza. Konferentzia performatiboa, antzerkia, liburua. Juan Mari Torrealdaik hautak gehiago merezi zuen, ezta? Bai, bueno, hori justu Juan Mari Torrealdai ikerketa bekako lehenengo deialdia aurkeztu ginean, eta horren emaitza izan da, hori, esan dezuna, konferentzia performatiboa, baita ere laborategiak eta hementxe ekarri den liburu objektua. Az gaitezen artxibo biluzia pixkanaka ezagutzen, abia puntu bezala, Oier, esaldi bat dauka, irakurriko dugu esaldia, bizirik utzi ninduten, biluzik utzi ninduten, ez fisikoki, bai intelektualki. Hortik aurrera, zer dator, Oier? Juan Mari Torrealdaik idatzi utzi zuenean Euskaldunon egunkaria itxi eta atxilotuak izan zireneko bere testigantza, kontatzen zituen gauzen artean, zegoen esaldi hori egiten ziola erreferentzia bere etxetik artxiboak eraman zituztenean, ez bakarrik egunkariari edo jakini zegozkenak baita ere pertsonalak, nola sentitu zen, ez? Eta gu hori ja bere garaian irakurri genuenean oso unkituak sentitu ginen, nola sentizitekeen lanarekiko, bere pasioarekiko eta bere dokumentuek suposatzen zioten ardurarekiko halako lotura bat, maitasuna eta mina ustartzen zituena, ez? Eta, bueno, inpaktu horretatik erabaki genuen lanean hastea. Bueno, eta antzezlana da proiektu honen adar bat, esan genezake, eta irudi batzuk ikusiko ditugu, ongi ditzen baldin bazaizue, tixerra, artxibo biluzia. Odola sikatzen zaidanean, nire gorputz artxibo bat izango da beste nolabait. Eta nik ez, baina zuek, jakingo duzue non dauzkadan korapiloak. Eta non minak, non bizitzaren umeltasunaren arrastoak. Biluztuko nauzue, beste nolabait. Eta ikusiko duzue, gorputzeko zer ataletan neukan pentsamendua, non amorrua, non seriotasuna, eta non bihurrikeria bat beti atezuan. Intza, zu ikusiko zaitugu, Holtza gainean, Javier Barandiaranekin, aktore lanak egiten. Zer moduzko esperientzia izan da hau zuretzat? Oso ona, esperimentu bat izan da, ze azkenen hori konferentzia performatibo bat da, eta justu hori da, konferentzia performatibo bat da, ikerketa prozesua bera, holtzara ematen deulako, eta hori azaltzen da, hori konferentzia moduan, baina, gero teatralizatu iten da, eta hortxe gaude Javi eta Bilok, forma ematen horri, ez? Baina, izugarria izan da, ze azkenen esperimentu hori guk bizi deuna, gero holtzan hori da azaltzen deguna, eta bidaia hori iten dugu. Oier, eta gaia serioa da inolako zalantzari gabe, baina baitu umore ukituak ere, holtza gainean ikusiko dugunak? Bai, gure abia puntua aipatu duzuen hori izan zen, baina ez dugu hori kontatzen. Hau da, ez da lan biografiko bat, ez dugu kontatzen itxirarekin gertatu zena, hori da gure pizgaia, gure detonantea, ikertzen hasteko, eta beraz, gure ikerketa prozesuak eramaten gaitu kode ezberdinetatik, eta haien artean da umorea ere, guretzat umorea oso garrantzitsua da, eta umorea absurdua bereziki, beti iruditzen zaigulako edozein gairi buruz hitz egin daitekela umorearen bitartez, baita gairik serioenak ere, har daitezkela, eta umorearen bidez kontatu, eta nolabait umoreak dakar publikoarekiko zubiak eraikitzea, empatia bat, unkidura beste leku batetik etortzea, eta, gainera, iruditzen zaigu beti aktoreek, parte hartzaileek, benetan dena ematen badute holtzan, izerditen badute, eta ondo pasatzen badute nola edo ala iritsiko dela publikoaren gana, ez? Eta kasu honetan ere, harrigarria bada ere, badago umorea, gai potenteak ukitzen badira ere, badago umorearentzako tarterik, lan fisikorako tarterik, eta, orain arte egin ditugun emanaldietan behintzat ikusi dugu, funtzionatzen duela, ez? Eta dokumentazio lan handia ere bai, Intza?
Bai, hori bereziki, prozesua abiatu genunean, ja dokumentazio lan bat egin zuten, Oierrek, Idoiak ere bai, eta gero hortik abiatuta hasi ginen gu gure dokumentazio propioa, gure materiala sortzen eta lanean ere, baina bai, horri gontzan, prozesuak berak eduki ditu etapa ezberdinak, batzuk sartu gea, gero liburuara pasa ginean edo ere, beste batzuk sartu zian, orduan, etapa bakoitzak utzi du hor bere materiala edo bere dokumentazio lana edo. Baize, Oier, lehenago gainera sormen tailer batzuk egin zen ituzten, ezta? Bai, proiektuak, ikerketa bekara aurkeztu genuen proiektuak 3 ardatz zituen, haietakoa da pieza estenikoa, bigarrena izan zen laborategiena, lantegiena, eta 3. liburuarena, eta gure asmoa zen 3 ardatz horiek elkar gurutzatzen joatea eta elkar eragiten, beraz, liburuan parte hartu dutenek eragiten zuten piezaren prozesuan, eta tailerretan parte hartzailekin probatzen genituen gauzak, egiten genituen esperimentuak, laguntzen ziguten guri pieza sortzen. Eta hortikan hartzen genuen asko, eta pieza sortu bitartean deskubritzen genituen gauzak, eramaten genituen tailerretara, ez? Orduan zentzu horretan oso dinamikoa izan da, oso anitza prozesua, oso zoroa momentu batean, ez? Gauza askotara geundelako, baina oso apasionantea. Bai, hori kuriosoa zen, pixkat iriste zitzaigunean, ze, klaro, bakoitzak bere atalean egiten zuen lan, ez? Eta batean iriste zitzaigunean Nagoreren laneko argazki batzuk edo, eta nahiz eta berak oraindik ez ikusi pieza eta ez jakin zertan genbiltzan, ikustean hola oihartzuna zekaten materialek, azkenen denontzako abiapuntua berdina izan zen, da batean ikustezu, dena konexio bat dakadenak eta denak batera gabiltza proiektu honetan. Eta konferentzia performatibo hori estrenatu zenuten urtarrilaren 14an, non eta Usurbilen, Juan Mari bera urte asko bizi izandako herrian, leku ere berezia, Oier, nola joan zen hori? Bai, pieza eszenikoa zuzendu genuen Marina Suarezek eta Bilok, eta Intza eta Javi esan dezuten bezala egon ziren oholtzan, eta bai, lehenago egin genuen beste aurkezpen publiko bat, aurretik egin genuen beste esperimentu bat, erakutsi genizkion sortzen nahi genien materialak publikoari, haien iritzia jasotzeko, obra bukatu baino lehen, eta hori oso saio interesgarria izan zen, eta bazegoela, antzerkian normalean nahiko ohikoa da horrelako gauzak egitea, hau da, oraindikan zaurgarri zaudenean erakustea material batzuk ikusteko nondik nora doan, publikoaren erantzuna, eta hori egin genuen, eta gero ja, publikoa horrek berak edukiztuen aukera amaiturik ikusteko, ez? Eta ikusteko materialaiek zertan bukatu zuten. Noski, esan gabe doa, Usurbilen izateak zuen balio simboliko eta emozional handi bat, aldai bertakoa izan agatik, eta hain ezaguna, eta oraindikan bere presentzia oso nabarmena da, eta hortikan abiatu ginen, ez genekin, ikerketa prozesu baten emaitza izan da, zer nolako harrera izango zuen, ez zan gure helburua gero esan dezagun salgarria zen produktu bat egitea, produktu deitzearen, baizik eta ikerketa bera, ez? Eta gero han hasi ginen ikusten benetan publikoare iristen zitzaiola, eta hor animatu ginen, benga, guazen emanaldiak bilatzea eta jarraitzea bide honekin. Eta hurrengo emanaldia irailaren 21ean izango da Markinan, eta jendeari gogoa pizteko irudi gehiago ditugu. Ikus ditzagun. Juan Mari Torrealdai Artaziak, Euskal Liburuak eta Frankoren Zentsura liburua argitaratu zuen 2000. urtean Susa argitaletxearekin. Eta neure buruari galdetzen diot, zentsuratutako testu original bat originala da edo kopia? Nire urtebetetzerik politena Intza 50. izan zen, Japonian, eta Japoniar guztiak etorri ziren. Tokioko plaza gorrira nirekin urtebetetzea ospatzera. Biluzik danak, hori baita beren ohitura urtebetetzetan. Eta nian, Tokioko udaletxeko balkoian. Eta abestu zidaten. Hortxe, Artxibo Biluziaren estenaratzearen zatitxo bat ikusi berri dugu. Eta liburuare hortxe daukazu, Ekarri duzu, bakoitzak banak ekarri duzu, hartu dezakegu bat ikusteko? Zabaldu. Artxibo Biluzia, ezta? Ze politia, kanpotik ikusita oso liburu ederra da. Zer aurkituko dugu hemen barruan? Bai, Sei, Oier. Esan bezala, 3. ardatza paraleloki
osatu zen pieza zenikoarekin batera, Idoia bera Tarbide Arrietak zuzendu zuen, eta kasu honetan 3 kolaboratzaile gonbidatu genituen prozesuan eragitera, izan zirela Danele Sarriugarte, Nagore Legarreta eta Maria Elortza, eta Idoiak asmatu zuen formula bat, bakoitzak parte hartzen zuen modu ezberdin batean, prozesuan, Danelek aukera zuen bisitak egitekoen saioetara, eta eragiteko prozesuan, berez lehen hasieran entzun ditugun irudiak, ziren Danelen hitzak eta Mariaren irudiak, eta Nagorek hitzak ondo azaldu duen bezala etzekien ezer prozesuaz, baina berarekin korrespondentzia fisiko bat genuen, bidaltzen genion izan behin testu inguritik kanpo materialen bat, argazkiren bat, egiten ari ginen lanaren inguruko pistaren bat, eta berak sorkuntza bilakatzen zuen. Eta hirugarrenik, Maria Elortzak bazuen aukera material guztia ezagutzeko, aurretik egindako ikerketa, elkarrizketak, prozesuan egiten ari ginena, eta hortik abiatuta sortu du dokumental bat. Eta liburuan, beraiek sortu dutena, dago jasota liburuan, sorkuntza moduan, horrekin batera, taldekideok idatzi dugu sormen prozesua azaltzen duen saiakera labur bat, eta, ikusten denez, liburu objektua oso berezia da, Idoiaren asmoa izan zen, Allende Arnaizen laguntzarekin, diseinuak adieraztea proiektuaren beraren arima, ez da, nolabait, gure asmoa izan da, Torrealdai poliziak utzi zituen karpeta haiek berriro gure kontatu nahi ditugun istorioekin betetzea, publikoak laguntzen gaitu gainera horretan, nahi genuen sorkuntzaz bete, hor geratutako utxune mingarri hori, horregatik karpeta itxura daka liburuak, eta barruan gatoz nolabait simbolikoki bada ere utxune hori betetzera, ez da? Hori izan da asmoa, eta egia esan oso hunkigarria eta polita da ikustea ale guztiak elkarrekin hor aparetan, inpretatik atera zirenean adibidez, edo liburuenetan, benetan emate dizulako sentsazioa, batean karpeta pilo bat berriro bete egin direla, ezta? Eta hor justu amaieran ere daudela, pieza estenikoan ere publikoari egiten zaion galdera bati erantzunak, ez? Publikoaren erantzun batzuk ere bilduta daude, eta justu oierrek esatezun bezala, karpeta hori betetze aldera edo erantzun horri, galdera horri erantzun bat emate aldera, hortxe daudela erantzun gehiago, ere bai bilduta. Bai, hemen irakurtzen ditute erantzunak, bai, ikusten dugu. Intza, antzezlana eta liburua elkarren osagarriak dira, baina banaka ere joan daitezke? Bai, hori da, azkenen hori proiektuak ardatze ezberdinak ditun, ez da horietako bat da konferentzia performatiboa, hemen liburuan ere badago bilduta konferentzia performatibo horren nondik norakoa, baina gero pieza ere ikusi daiteke solte, eta bai, bada ikerketaren beste zati bat, ez? Eta ibilbidearen logikari jarraitu zoier, urrengo pausoa filma bat izan daiteke, edo horretarako badago gogorik edo indarrik badago, edo... Auskalo, oraingoz ikerketa bekarena uste dut bete dugula, helburua, eta, bai metro kuadroka jarraitzen dugula sortzen, eta gero emanaldiak beti bidea egiten dutenean bizirik daude, jarraitzen dute gauza gertatzen, aldatzen dira gauza, publiko bakoitza ezberdina da, beraz, berez ikerketaren amaitu da, baino orain zabaltzen da piezaren bidea, eta espero dezagun ederra izatea, eta gauzak deskuritzen jarraitzen elkarrekin. Hori da. Oso, ongi Oier, eta Intza, eskerrik asko benetan bisitagatik, artxibo biluzia erakusteagatik, esan dugu urrena Markinan izango zaretela, irailaren 21. Bai, hori da. Ongi esan dugu. Zoragarri nahi duena eta alduena gerturatu da, eskerrik asko benetan bisitagatik. Zuei, eskerrik asko bikote, eskerrik asko artxibo biluzia.